Bueno, 12 urte Villabonatik kanpo iragan ondoren, eta azkenengo 7 urteak espetxean pasata gero, gaurkoan albiste oso pozgarriakin bildu gara hemen, eta egia esan guztu eman dugu horako albisteak tartekabetza jasotzea. Villabonan bat gutxio, ostiralean bigarrena, eta ospatzeko moduko albisteak dira, ezta? Zorionak esan bezala familiai, eta eskarrik asko bildu zerten guztiri. Zoriontxo eta maiteekin dantzatuko dezagurri goxo eta ederrena maitiak pozezagurtzen detzure etorrera nere bihotza pilpila aurkitzen natzu ikuspera. Eskerrak eman denoi, tortxagatik, lehenengo bat ez duen espero lehiten hainbeste jende bizitzanik emendikan, ja erdi aztutan egon. Eta, eskertu nahi nun bereziki urte guzti hauetan, banekin egon dan maztia eta gerra guztia agantatu duen semiei. Gai eskerrak bota izan deulako aurrean momentu txarrenetan. Eskertu nahi nien baita familikoei, amari, aitari, izebak, arrebak, idazten eta bisitetan, kilometroak egiten egon zareten guztietan. Laguntza morala, laguntza ekonomikoa, laguntza akademikoa, denetik eskaini didazue eta benetan eskertzei zuet. Barkamena eskatu nahi nizuen ere dakaten shock egoeragatik. Etorri naiz da beste aurpegi batzuk ezautzi ditut, baina ez dakit zeatik gaztetxo zialako, beste batzuk oso aldatuta ikusitut, beste batzuk betiko bezala. Baina hoxe esan, garrantzitsuna. Goatu hasi nahi nuen ere, aste honetan ere beste sareka bat izan dugu eta eskualdeko binde eman digu ere kartzela eta horrek goatu hasi dugu, baindikan borroka guzti hontan sartzea eman zuen arrazoiak hor mantentzen diala eta jarraitu behar deula, egunero bakoitza gure markon aldeun aspektutik ala pixkatiten ez, hau aldatzeko alik eta azkarren eta preso guztik etxeak garri arte. Eta aztu gabe ere bakit hemendik daudela nekin kartzelan ondako batzuk eta gaur goizen beste batzuk utzitut, kidei ere eskertzea, behaien laguntza. Kartzelan, kalen bestela egon guztik ez dialako berdinak ez, eta batzutan bapuztau denen, bizkarreko bat, o txiste bat, o bakizu kide batek diferentzi guztia eteulako eta benetan eskertu behi guztioi ez. Eta azte zaizkiten gauz asko eukiko ditut burun, pentsatu den 1000 aldiz esango nuken, eta guain txuri gatu naiz. Oseak azkenekoz goatu hazi baita ere, Villabonan Zizukien, Tolosan, eskualden, Euskal Herri guztien dauden preso guztik, eta hau gehien sufritzen nahi dian familiarrak, guaindikan gatazka honen ondorio bizitzen nahi diala, eta lan behar duela behalatzen. Eta azkenekoz, ez duen aipatu gabe utzi nahi, Euskal Herritik kanpo naizen denboa hontan, herri honen alde bizitza eman duten Villabonatarrak ez. Aiestaran eta Zalakain bidean geratu zaizkigu, eta beraientzako, beren senidentzako, benetan besarka